Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi, ez da giro gure laborategian. Hausterre eguna, Ramadanaren hasiera eta nola ez bestondoa, kristoren bestondoa. Beraz, gaurko sarrera goxo-goxo eta lasai-lasai egingo dugu. Hasteko, piano doinuak nahi ditut, Iñigo. Gaurko egunez jaio baitzen Regina Spektor, Errusiar estatu batuar abeslari, musikagile eta piano jotzailea. Zorionak, Regina. Bere lehen hiru diskoak bere kabuz kaleratu eta musika independenteko eszenetan ospea lortu ondoren, batez ere New York hiriko anti-folk eszenean, Spektor mainstream egin zen 2004garren urtean. And I'm sorry, one more or one less, nobody's worried, I'll believe it all, there's nothing I won't understand, I'll believe it all, I won't let go of your hand. Sekulako arrakasta lortu zuen bere laugarren diskoarekin eta Bill de Blasio New Yorkeko alkateak 2019an urtero ekainaren 11 Regina Spektor eguna izango zela aldarrikatu zuen. Ba, nik badut hemen gustatuko zaizuen beste izen bat, Eneko. Iban Zaldua, gaur idazle donostiar gasteiztartuarraren urtebetetze eguna da. Zer oparituko ote diote? Sariak behintzat baditu. 2006ko Euskadi Literatura Saria, etorkizuna lanagatik, 2012ko Euskadi Literatura Saria azken garaipena lanari esker, eta 2013ko Euskadi Literatura Saria ese idioma raro y poderoso hori esker. Baina esan daiteke ipuingilea dela bereziki Zaldua, eta duela gutxi izan zen gurean Ibilbedirekin antolatutako irakurtaldi musikatu baten harira. Utzita bilatu dizkizut beltzuloa hor daude ondoko paretan, hor daude ondoko paretan. Aizue, literaturara jo dugunez, gaurko egunez jaio zen Audre Lorde idazle feminista eta eskubide zibilen aldeko ekintzaile afroamerikarra. Idatzi ditudan poema guztiak, xurgatutako herrialde baten errepaso historikoa dira. Epaiketa txiki bat. Ehizatu ditut eta eztulka bota. Kanporatu ditut hein batean umeen antzera. Orain garbi daukat eztarria. Akaso berriz mintzatuko naiz. Poesiari dagokionez ezaguna da, batez ere bere teknika oso ondo menderatzen zuelako eta emozioak aise adierazten zituelako. Bereziki, bere azalean bizi izan zituen bidegabekeria zibil zein sozialekiko haserre bizia. Your mind, greatness ain't the thing to hide. I want to fill you up inside, point you to the spirit guides, because they gon' make you love your life and point you to your inner light. Sometimes you can sit and still fight. You just got to do it right. These flowers are like angels watching over me. These flowers look like me, like me. These flowers look like me, like me. These flowers are like angels watching over me. Oh, these flowers look like me, like me. These flowers look like me. Lorde aipatzen ari ginen, baina bidelagun izan zuen beste emakume bat, Toni Morrison gaurko egunez jaio zen baita ere. Morrison Amerikaetako Estatu Batuetako historiako autore afroamerikar ospetsuenetakoa da. Are gehiago, literaturako Nobel saria jaso zuen lehen emakume afroamerikarra izan zen. 1988ko Pulitzer saria ere jaso zuen Amada eleberriagatik, eta 2012an Askatasunaren domina presidentziala jaso zuen. Izan ere, Morrisonen liburuek emakumeek garaiko gizartean bizi zuten egoera aztertzen zuten. Lehen eleberria, The Bluest Eye, euskaraz begirik urdinena ere ezagutzen den moduan, begi urdinak izan nahi lituzkeen neska beltz baten istorioa. Esaguzu zer den emakume izatea, eta horrela gizon izatea zer den jakingo dugu. Zer da bien bazterrean, leku honetan etxerik ez izatea zer den, zuk zenekien etxe horretatik kanpo geratzea zer den, zu bertan egotea jasan ez dezaketen herrien mugan bizitzean zer den. Deny the white gaze, another brush to paint with. How could one hand hold the pen, one pen hold the people? One hand hold the pen, one pen hold the people. One hand, one pen. How could one hand hold the pen, one pen hold the people? One hand hold the pen, one pen hold the people. Yo, now though the world was 3/5 and fractured, we holding main characters, female protagonists, centralized blackness, that's all, baby. Askatasunaz hitz egiten zuten Lordek eta Morrisonek, eta askatasuna edo haren faltaz asko daki hurrengo protagonistak. Gaurko egunez jaio baitzen Luzi Urtubia, igeltsero, bankulapur eta militante anarkista naparra. 1931garren urtean jaio zen Cascanten bidegabekeriak gosea eta krimenak nagusi ziren giroan. Bizirik irauteko premisaren pean soldaduska egiten ari zen bitartean lapurreta txikiak egin zituen. Eta desertatu ondoren Parisen babestu zen. Han erbesteratu anarkistekin harremanetan jarri zen. Haiekin intelektualki formatuko zen, bere herriko maisuarengatik eta moja karmeldarrengatik jasotako hezkuntzak ez baitzuen ezertarako balio. Cascanten parrokia orria bakarrik irakurtzen zuen. Bere hitzetan Parisen aurkitu zituen anarkista horiek hezi zuten. Liburu anarkistak eta prentsa libertarioa ekartzen zizkioten eta haien bidez Albert Camus eta André Breton bezalako pertsonak ezagutu zituen. Quiero echarles un corrido de un hombre libre y sin dueño. De la Ribera un bandido buscado en el mundo entero, decía lo que sentía. Su nombre don Lucio Urtubia. Orduan hasi zen bankuak atrakatzen edo langile eta anarkisten propaganda inprimatzen eta banatzen. Faltsifikazio oso landuak egitera iritsi zen. Identitate dokumentuak, pasaporteak eta bankuetako txekeak egiten zituzten. Batez ere First National City Bank banketxekoak, gaur egun Citibank bezala ezagutzen dugunarenak. Pentsa, Amerikako bankuko txekeekin Estatu Batuak ondoratzeko plana azaldu omen zion Che Guevarari behin. Bere ibilerek halako ospea hartu zuten, mundu mailan pertsonaia ezaguna izatera iritsi zela ere. Bere bizitza xelebre eta abenturazaleari buruz liburuak idatzi dituzte, filmak eta telesailak egin eta baita antzezlanen bat ere. 2020ko uztailean hil zen Lucio Urtubia. Mi suerte fue la pobreza. No tuve que hacer ningún esfuerzo para perder el respeto a todo lo establecido, a la Iglesia, a la propiedad privada y al Estado. Pero qué honor estafar al banco mayor del mundo, un desgraciado como yo. No es mío, es de todos los pobres y es para todos los pobres, y eso es lo que hay que hacer. No es para mí la riqueza es el hacer, y el ser humano es lo que es. Ba, Luziori eskainiko diogu gaurko saioa, asteazkena da eta beraz badakizue musika izango dela protagonista. Gartxot Unsain Letonak abesti gomendioen zerrenda osatu digu beste behin. Diskoa kaleratu berri du eta beraz, agian, bere abestiren bat proposatuko digu. Eta aurrekoan ez genuen astirik izan elkarrizketa akustiko desberdinen inguruan aritzeko, baina gaur bai, Jam in the Van, Gallery Sessions, El Balcón, denetarik. Baina dena ez da musika izango. Nahi Alkorta dator Epstein irlaz hitz egitera. Hori bai, hautsak arrotzeko modukoa. Eta kaligrafia ibilbideak jaialdiaren inguruan ere ariko gara. Tira entzuleok, gu bestondoa dugu, baina saiatuko gara barku hau porturik onenera eramaten. Otsailak 18 ditu gaur, eta asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Xabi Argita González edota oraindik gure dantza ikasi ez duen pertsona. Egunon. Egunon. Eta zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon, agian ez da dantza ez duela ikasi, baizik eta atzo dantza gehiegi egin zuela, eh? Ez dakit, ostegunen uste dut batek baino gehiagok dantza asko egin zutela bai bigarren kafearen laborategitik kanpo. Eta dagoeneko gurekin eserita da, beraz aurkeztuko dizuegu Naia Alkorta Elezgarai, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1131garrena du otsailak 18 ditu, eta goizak 10:18 izango ditu, 8 segundu barru, baina gu ez gara 8 momentuz 4. Hori bai, hurrengo bi orduekin biderkatuko bagenu geure burua, 8 aterako lirateke, eta tira nik matematika kontuak utziko ditut gaurkoz, nahikoa dugu eta bizirik egotearekin inoteriak amaitu dira entzuleok, bai, eta gu hemen gaude, hainbestean, baina bastantean ere bai. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete. Torri nirekin, maitea zaitut oso. Berria naiz auzoan. Zure lepotik nahi nuke goxo goxo. Bidean biok alai. Auzo honetan paradisua ez dakit mugitzen. Goizeko 10:19 Iker Lauroaren berri auzoan honekin abiatu dugu gaurkoa, kantu zaharrak, bueno, goiz berrientzat eta asteazken, ez dugu buruz zuri esango, baina horrela transiziozko honentzako. Baina transizio egiteko edo zuzen zuzenean, gure hurrengo edukira pasatzeko ere guk maite dutak beharko ditugu. Beraz, Xabi Arrieta, zuri dagokizu, zure maite dutak kontatzea. Gaurkoan ere berriz ere zer ez dut maite kontatuko dizuet. Ara. Itxoin, hau Goiuriren klubekoa da, Eneko. Bai, nik uste bai. Maite dut ezen erreinutik datoz hauek. Bai. Ondo, Xabi, ondo. Gaur goizean etxetik kalera atera eta dena huts-hutsa ikustea, Tolosa guztia hutsa. Hoi, 3 egun, 4 egun hauek igarota gero. Ez. Ja, nahi, ulertzen dut hutsune horren, pixkate, bueno, ba, ez atsegite hori, ez? Baina gure pareko rondilla kalea esaterako ibilgailurik gabe huts-hutsik ikusteak, Bai, hori bai. Pentsatzera eman dit, oso autozale garen ontzat ere, ba, akaso hainbat kale peatonalizatzen hasiko bagina, dena ederragoa litzatekeela, eta gure bizitza akaso hobexiagoa. Baina utopia noentzako utziko ditugu. Zein da zure maite duta, Eneko? Ba, bira, nik ere kasualidadez maite ez bat daukat. Ja, Baina neria bai da, bueno, serio jarri nahi dut, kasu honetan, ze atzo sareetan ikusi nuen komentario bat, eta komentario horrek, ba, haserretu egin ninduen egia esan, eta komentario horrek zioen, jazarpen homofoboak jatorri magrebiarreko, pertsonek egiten dituzte gehien bat. Bueno, ni, bueno, ulertuko duzuen bezala, ez nago ados honekin, eta gainera, hau hontan sakondu nahi dut, ze nik ikusi ditudan, jazarpenen, edo nik inguruan zoritxarrez ikusi ditudan jazarpenen komentarioen edo ehuneko, 95a, ez esatearren, jatorri euskalduna, odol garbia nahi dezuen bezala deitu, ba, bueno, Euskaldunek egin dute edo bertakoek. Eta agian bada, garaia baita, esateko arazoa ez dela kanpotik ekarritakoa, eta hemen gaur egun gertatzen diren arazo horiek ez dirala kanpotik ekarritakoak, baizik eta guk gizarte bezala sortu ditugunak direla, eta denon artean borrokatu behar dugula, eta ez gu haien aurka edo haiek gure aurka. Eta hori. Zorretan Goizeko 10:23 oraintxe, maite dut gehiagorekin ere jarraituko dugu, baina txatera begira ere jarriko gara, eh? Gorkak dio egun on, Naia, Eneko eta Berriari. Bueno, berria dagoeneko Xabi gurekin baten ikusiko zenuen, Gorka. Aurkeztuta dena egin genizuen, eh? Tira, Edita Brokosek dio egun on, zer moduz inauteriak? Xabi, dantza zer? Flojo, eh? Bai. Beti flojo. Beti ez, baina gaur bereziki. Nire maite duta da, ze ondo ibili nintzan Dianan dantzan. Ja, eta nik zu ikusi ez, Gorka. Diana, atzo lagun batek kontatzen zuen, duela urte batzuk, 20 lagun joaten ginen Dianara Tolosako inauterietan, eta orain ezin kabituta ibiltzen gara. Ba, bai, aldatu dira joerak eta horrelako kontuk. Ta gero Ezeizara gosaltzea. Joan zinela Gorka, ze gu ere gaur igual joan beharko gara, ez dakit nik ez ote duen beharko azukre dosi puntu bat, azken egunetako gehiegikeriak kolpetik, ez galtzeko, ze bestela komeriak. Eta uste dut dantza pixkat egin beharko dugula hurrengo minutuetan ere, eta Iseoren txantxan honekin akaso gorputza astinduko dugu. Nahi Alkorta, zein da zure maite duta? Ba, maite dut beldurrak aitortzeko espazio seguruak eukitzea. Hortxe utziko dugu. Labur eta zehatz. Ba, tira, nik ere badut maite duta zuentzat, entzuleok, bueno, ba, zuentzat, maite zaituztegu, entzuleok, hori alde batetik, bestela badirudi maite dut badut zuentzat, eta gero atzera egin behar nuela, ez zuek ere maite zaituztegu, baina maite dut, inauterietan, bueno, nire kasuan bizi izan dudanetik, ba, astelehenean bizi izan nuen zerbait, eta da, astelen eta egunarekin, hain zuzen ere, bueno, ba, txarangarekin atera ginen egun hortan, gertatu zela zerbait, benetan polita iruditzen zaidana. Txarangek izan ohi dugu, tira, ba, ibilbide gutxi gora bera zehatz edo gutxi gora bera definitu bat. Gero aldaketa txikiak sortzen dira, ba, timingak edo agendak pixka bat mugitzen direnean, bat batean beste txaranga edo beste talde batekin topo egiten duzulako, eta orduan, ba, tira, hemendik joango gara. Zorionez, Tolosak, bueno, ba, kale txiki edo kallejoi asko ditu, eta orduan, ba, batetik bestera, ba, igaro zaitezke eta pixka bat ibilbidea moldatu. Baina geldialdiak, ba, taberna konkretu batzuetan egiten dira, ba, urtetan horrela egin delako, ondo zaintzen zaituztelako, hor kanpoan pieza batzuk jo, haiek jateko eta edateko zerbait atera, eta normalean tabernako jabeak edo zerbitzariak edo han dagoenak, ba, bueno, ba, gidatzen du piezaren bat. Eta guri gertatu zaigu azken urte honetan, joan den urteko astelehenetatik aurten gora, gure ohiko bi tabernetan jabe aldaketa egon dela. Jabe aldaketa egon da, jubilatu direlako jabeak, eta, bueno, ba, nolabait, taberna horien, establezimendu horien gida hartu dutenak dira, Tolosara kanpotik etorri diren pertsonak, etorkinak dira, eta iritsi dira, momentu batzutan hasiko ziren lanean, zerbitzari bezala, eta gaur egun, ba, taberna horien, jabeak edo, gidariak arduradunak dira, ezta? Eta eurei egokitu zaie, txapela jantzi, gida makila hartu eta txaranga zuzentzea. Eta iruditu zait oso polita, batetik, noski naturala den bezala aldaketa egon da eta eurek zuzendu behar dute, baina bestetik ze ilusioarekin hartu duten, ze ondo zaindu gaituzten jakitun. Bueno, ba, hau urtetan egin dela eta harreman polita dela, txaranga dator, pieza batzuk jotzera, zuek zerbait eskaintzen diezue eta ze ilusioarekin, ba, haien inguruko bestelako zerbitzari, lagun, senide han zebiltzanak, jo, grabatzen zieten, Eta uste dut hori ere polita dela, ez, nolabait, bueno, integrazioaren bidean, mugarri txiki horiek ere garrantzitsuak direlako, eta pentsatzen dudalako beraiek urtetan gogoratuko dutela lehenengoz txaranga bat gidatzea egokitu zitzaien egun hori. Eta hori gertatu da azken egun hauetan, eta tira, inauterietan kritikatzeko eta nolabait ezer oso sentitzeko arrazoi asko ere bota genitzake eta igual datozen egunetan egongo dira, baina gaur, bueno, zerbait polita ekarri nahi nuen hona, eta horixe da. Nola eman diren erreleboak eta errelebo horietan, tolosar berriak ere baditugun txaranga gidatzen. Goizeko 10:27 dira entzuleok, eta bagoaz, aurrera hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Baina entzuleok gure gaurko gaietan murgildu aurretik, gogorarazi behar dizugu kontutxo bat, eta da zozketa bat daukagula martxan, eta bihar bertan esango dizuegula nor den, irabazlea. Hain zuzen ere Abraham Cupeiro multiinstrumentista galiziarra Euskal Herrira datorrelako, aipatu genizuen, aurrekoan berarekin aritzeko aukera izan genuen, galegoz aritu zen hemen bigarren kafean, eta duela urte batzuk, Tolo folk jaialdiaren aitzakien Euskal Herrira etorri zenean, lehenengoz eta artean ez ezagun xamar zen hartan, gure laborategian jotzen aritu zen, kornuarekin aritu zela esango nuke, eta tira kontzertu ederra ikusi genuen munduko musikak, aitzineko instrumentuak, bueno, joan den astean ere entzuteko aukera izan zenuten, eta tira, larunbat honetan ez, ostiral honetan barkatu, otsailaren 20an, gurean izango da, Tolosan izango da hain zuzen ere, Leidor antzokian, eta guk sarrera bi dauzkagu zuen artean zozkatzeko. Gaur azken eguna izango da. Estoritxo bat igoko dugu laster gure sare sozialetara, eta bertan sarrerak idatzi beharra daukazue. Zozketan parte hartzeko Abraham Cupeiro biolontxelista eta akordeonistaz lagunduta, Tolosan izango da ostiral honetan, Leidor antzokian, eta guk, zuek han izatean nahi dugu. Beraz, gaur bertan esango dizuegu entzuleok nor den irabazlea. Abraham Cupeiroren Ozeania honekin egingo dugu hurrengo minututxoa, eta Nahi Alkorta Garairen eskutik, Epsteinen irlaren eta gainontzeko gai ilunetan murgilduko gara. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Baretzen ari da Epsteinen inguruko zurrumurrua. Zurrumurrua ez baita iritsi zalaparta nahikorik sortu eta mundua sutan jartzera ere. 3,5 milioi dokumentutik gora egin ziren publiko urtarrilaren 30ean. 2000 bideotik gora, 180.000 irudi eta nazioarteko gizon boteretsu askoren email zerrenda luzea. Epsteinen inguruan asko esan da, eta ziurrenik ez da inoiz jakingo nola iritsi zen horren aberats eta boteretsu izatera ere. Ameriketako Estatu Batuetako Isla Birjinetako bi uharteren jabea zen. Hegazkin flota pribatua zuen eta bere eskura munduko toki desberdinetan boteretsuentzat festak antolatzen zituen. Baita bere irla pribatuetan ere. Festa horietan, adin txikikoen eta emakumeen sexu esplotazioa eta trafikoa gertatzen zela agerian utzi dute fitxategiek. 2019an hilik agertu zen 76 urterekin Manhattaneko ziega batean. Prozesu judizial desberdinak bizi izan zituen. 2007an fiskaltzak 60 kargu penalen akusazio zirriborroa aurkeztu zuen eta prostituzio eskaera eta adin txikikoen prostituzio eskaera delituak onartuta 18 hilabeteko kartzela zigorra adostu zuen urte eta erdi. 13 hilabeteko zigorra soilik bete zuen. Akordioaren parte izan zen immunitatea beretzat eta bere konplize potentzialentzat. Immunitatea alegia ia edonorentzat. 2019an, arrazoi berengatik, 2000garren urtean gertaturiko kasuei loturik atxilotu zuten eta hilabete beranduago hilik agertu zen ziegan. Bere buruaz beste egin zuela zabaldu zen eta hala jasotzen du bertsio ofizialak. Dena den, badira nahikoa susmo heriotza horrela izan ez zela pentsatzeko ere. 2015ean, Ghislaine Maxwell, Robert Maxwell magnate britainiarren alaba eta Epsteinen bikotekide ohia, biktima batek Epsteinen konplize gisa salatu zuen. 2021ean errudun jo zuten eta 20 urteko kartzela zigorrera kondenatu zuten. Kondena betetzen ari da. Fitxategietan agertzen diren izenen zerrenda izugarria da. Izugarria kopuruan, izugarria gizon boteretsuez uzten digun argazkian, izugarria geografikoki ia mundu guztiari eragiten diolako, eta batez ere, biktimei egiten zitzaiena azaltzeko nahikoa hitzik ez dagoelako. Izenak bertan agertzeak FBI-k adierazi duenez ez ditu zuzenean delituekin lotzen, baina Epsteinekin harremanak zein gradutara artekoak ziren ere ez dago argi. Besteak beste, Trump, Musk, Gates, Clinton, Chomsky, Allen eta apur bat gerturatuta, Aznar, Juan Carlos lehenengoa, Obregón, Moratinos, Lan. Une honetan, Maxwellez gain, soilik Norvegiako lehen ministro ohi Thorbjørn Jagland dago atxilo gai honengatik. Bera izan da nazioartean egin den lehen atxiloketa fitxategi hauei loturik, eta immunitatea bertan behera utzi ostean burutu du Norvegiak. Irlan eta bere mantsio eta festetan gertatzen zena azaltzea oso zaila egiten da. Biktimek salatu dutenez, sare eta bide desberdinetatik heltzen ziren haietara. Asko adin txikikoak zirela, oso txikiak ere bai, eta sexu esplotazio bortitza jasaten zuten. Hori gutxi ez, eta zenbait biktimek haurrak jaten zirela ere salatu dute. Kanibalismoa gizon boteretsuen elkarrizketen parte. Mundua kontrolatzen dutenek bortxatu zituzten sistematikoki ehundaka haur, elkar babesten zuten bitartean. Ez dugu jakingo inoiz ehundaka edo milaka izan ziren ere. Ez dute inoiz jasoko merezi duten babesa, terapia eta erreparaziorik. Asko desagertu dira, beste asko ziurrenik hil eta beste asko betirako suntsitu. Eta ez da ezer gertatzen. Mundua ez dago sutan. Ez dugu erreakzio internazional zurrunik egin. Apenas mugitu dira mugimendu feministak gaiaren inguruan, eta ez dugu elkarretaratzerik ikusi gure kaleetan. Umeak besterik ez dira. Urrun gertatu zen. Ez dugu ikusi nahi. Gogorregia da. Bitartean, mugimendu aktibista pedofiloa zabaltzen ari da herrialdez herrialde oso modu azkarrean. Pedofiloen despenalizazioa, onarpena eta haiekiko errespetua exijitzen dute. Haur eta nerabeengandik erakarriak sentitzen diren eta aurrez delitu aurrekariak ez dituztenentzat, behintzat immunitatea eskatzen dute. Beraien hitzetan, pedofilo virtuosoak dira. Baimena eta kontsentimentuaren legeak bertan behera uztea eskatzen dute, eta pedofilia osasun gidetatik trastorno gisa ezabatzea nahi dute. Haurrak eta nerabeak bortxatzea normalizatu nahi dute sexu askapenaren aterkipean. Dalai Lamaren izena ere ageri da fitxategietan. Bakea eta espiritualitatea badakizu. Erlijioa eta pedofilia zenbatetan gurutzatzen diren pentsatzeak ikara sortzen du. Fedearen izenean eta bizitza hobearen izenean zenbat bizitza suntsitzen dira. Eta gai hauetaz hitz egitean, ezin da ekidin gure jendartean pedofilia kasu gehien pilatu dituen instituzioa, eliza eta apaizak. Salatu duten biktimei aitortza eta erreparaziorako bideak jorratzen hasi direla badiote ere, ez dugu inoiz jakingo zenbat haur izan ziren, edo izaten ari diren, pedofilo hauen biktima zuzen eta zeharkakoak. Kasu entzutetsuak izan direnak ere, Donostian aritzen zen Kakuxa apaizaren gisa, erasotzailea kalean lasai dabilela amaitu dira. Azken urteetan ikastetxeetan salatu diren kasuak ere isilarazi eta konponbide irmorik gabe desagertu dira lerroburuetatik. Epsteinen sarea elikatzeko biktimak bereganatzeko teoriak, zantzuak, zalantzak eta konspirazio teoriak askotarikoak dira. Argi dagoena da mundu mailako sare oso indartsua zuela, eta sare horretatik soilik bere bikotekide ohia kartzelaratu dela Estatu Batuetan. Non daude beste guztiak? Lasai, gure kaleetan. Eta akaso, ehizan. Portugalen desagertu zen Madeleine McCann ere sarearen biktima izanaren susmoak ez dira gutxi. Bere amaren eta Epsteinen tentakuloen artean loturak agertu dira. Herrialde garatuetan desagertu izan diren ume askok sare horretan amaitu izana posibletzat jotzen dute iturri ez ofizial dexentek. Desagertzen diren emakume zein umeek, tamalez, normalean, ez baitute bizitza berri hobe batean amaitzen. Orain egun gutxi, 2 urtez gizon batek bahitua egon den emakume espainiarra nola sendatuko da? Aterako al da inoiz kalera beldurrik gabe? Ezagunak dira, baita ere, subrogazio bidezko haurdunaldiz sorturiko haur zenbaiten kasuak. Pedofiloen jabetzan bizitzeko sortuak izan dira zuzen-zuzenean. 2018an Cristian Carreteroren kasua larrienetakoa baldin bada ere, ez da bakarra. Mediku espainiarra zen, eta da, 52 haur suediarren eta 18 helduren aurkako sexu delituak, bortxaketa barne, eta pornografia izatearen akusaziopean kartzelan zegoen bitartean, Ukrainian subrogazio bidez ume bat eskuratu zuen diru truke. Kartzelan zegoenez, bere aitak jaso behar izan zuen haurra. Amazoneko pakete bat bizilagunak jasotzen dizunean bezalaxe. Eta Epsteinera itzulita, irla horretan zenbat haurrek amaitu ote dute salerosketa baten ondorioz? Zenbat haur sortzen dira soil-soilik sexu jazarpena eta trafikora bideraturik? Zerk darama ama bat bere haurra saltzera bizitzeko beharra bera ez bada? Nork zaintzen ditu haur hauek? Eta ez da ezer gertatzen. Ez da ezer gertatzen mundua beraien neurrira eginda dagoelako. Inpunitate osoz aritzen direlako. Gizon boteretsuez ari garelako. Mundu mailan, 5 neskatilatik bat, 18 urtez azpitik ezkontzen dute edo harreman formal batean bizi da etxetik kanpo. Gaur egun bizirik dauden 640 milioi neskatila eta emakume haur zirela ezkondu zituzten. Urtero, 12 milioi neskatila dira. 3 segunduru bat. Espainiar estatuan 2020 eta 24 urteen artean 56 haur jaio ziren 13 eta 15 urte arteko ama eta 25 urtez gorako aitarekin. Justiziak ez ditu gehiegi babestuko. Orain egun gutxi jakin dugu Sevillan epaile batek 6 urteko haurraren kustodia aitari eman diola, nahiz eta haurra bera abusatzeagatik ikertua izaten ari den. Berriro. Indarkeria vikarioaren ukatzea etengabea da instituzioen aldetik, eta baita sozialki ere. Izan al daiteke aita ona tratu txarrak ematen dituen gizona? Nork hitz egingo die justiziaz Juana Rivasi, Irune Kostumerori eta beste ama babesle guztiei? Nork ez luke bere haurrarekin ihes egingo alternatiba tratu txarrak ematen dituen pertsona denean? Haurra bortxatzen duenarekin geratzea denean? Eta pedofilia salatzen jarraitzen dugun bitartean, Epstein entzun eta hotzikara gorputz osoa zeharkatzen digun bitartean, nola babesten ditugu haurrak? 16 urtez azpikoek sare sozialak erabiltzea eragotzi nahi duen lege proiektuak zalaparta handiagoa sortu du Epsteinen fitxategiek baino. Eta akaso, arazoa ez da bere horretan haur eta nerabeek sare sozialetara sarbidea izatea edo ez. Sare horiekiko dugun erantzukizun soziala ez dugula hartzen baizik. Sareak ikaragarriak dira eta oso arriskutsuak denontzat. Adikzioak, ziberbullyinga, sextinga, presio estetikoa eta suizidiora bultzatzea dira etengabe haur eta nerabeei begietatik sartzen zaizkien mezuak. Eta hori gutxi balitz, arrantzan dabiltzan pedofiloak. Euren irudien eskean, helbideak lortzen eta ziberarriskuez gain mundu errealekoak ere gehituz. Heziketa behar da, integrala eta feminista. Baina ez diezagula mugikarra kapatu eta gero eskolako Chromebookean, derrigorrezkoa den horretan, pornoa edo sareak kontsumitzea libre utzi. Adimen artifizialaren aroan eta berriro ere gizon boteretsuen baliabideei esker, edozein irudi hartu eta biluztu eta bururatzen zaien edonolako praktikan jar dezakete denon irudia. Haur eta heldu. Ez da beharrezkoa argazki apur bat beroa bidaltzerik ere. Edozerk balio du. Eta hor sartzen da helduon erantzukizuna, Xarentinaren aroan bai gaude. Edozer egiten dugula gure haurraren irudiak sareetan igoz, perfil argazki gisa erabiliz eta erabat kontrola galduz gure haurra izugarri ederra, barregarria edo baldarra dela munduari erakutsiz. Publikatu duzunaren gaineko kontrola galdua duzu. Eta ez gara ohartzen. Nola eskatu nerabeari bere irudia zaintzeko jaio aurretik ere bere argazkiak partekatu baditugu? Zenbat daki adimen artifizialak zutaz inoiz jaten eman ez badiozu ere? Eta zenbat daki egunero zerbait galdetzen badiozu? Erabiltzen duen hura kezkatzen ez bazaitu, egarri ez zarelako, akaso zure intimitateak baino haurrenak mugitu beharko zintuzke apur bat. Gure haurrak ere badira Epsteinen sareetan suntsitu dituzten guzti guztiak. Gure haurrak ere badira Israelen erasopean hil dituzten eta hiltzen uzten ari diren guzti guztiak. Gure haurrak ere badira Kongon meategietan hiltzen direnak. Gure haurrak ere badira AICEn atxiloketetan epaile aurrean eseritzen dituzten horiek guztiak. Gure haurrak ere badira sufritzen ari diren haur guztiak. Guzti guztiak. Eta hala ere, munduak bere horretan jarraituko du. Haurrak besterik ez baitira. Haurrak pertsonak ez balira bezala. Inoiz, zu zeu ere haurra zinela ahaztu bazenu bezala. Eskerrik asko, Naia Alkorta Elezgarai. Minutu hauetako hausnarketa gordin bezain mingarri eta bezain beharrezko hauengatik. Bide batez eskatu didazu kontua egin nezan 348 da zifra. 348 neskatila ezkondu berri. Entzuleok doinu hauekin egingo ditugu hurrengo bizpairu minutuak, hausnartzeko denbora ere behar dugulako akaso denok, eta segituan egingo dugu aurrera hementxe Naiz Irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 10:42 entzuleok, segituan azken ordukoaren bila egingo dugu salto estudio zentraletara, baina oraindik ere baditugu minutu batzuk. Gartxotun zein Letona entzungo dugu ondoren, izango dugu kaligrafia ibilbideen inguruan ere aritzeko aukera, aipatu dizuegu Jam Inaban eta bestelako doinuetatik haratago batzuk ere, barkatu, doinuetatik haratago ez, entrevista akustikoaren formatuko eta zuzeneko musikarien emanaldi horien inguruan ere ariko ginela, baina hurrengo minutuetan, oraindik inauterien inguruan hitz egin nahi genuke zuekin, eta horretarako, hemen inauteritan murgilduta ibili diren bi bidelagun ere baditut, Xabi Eneko, zuek, ez duzue horrela etxean geratzeko joerarik izan egun hauetan. Bastante fresko zaudete. Nik Ostiral mehean ez bezala, gaur bastante fresko zaudete. Ni ez naiz atera. Ez zara atera? Inauteri hauetan, ez. Benetan? Ze larunbat gauean gaixotu egin nintzen. Ara. Normal, ostegunen ibili izen da. Lekuz kanpo eta gero gaixotu. Goiuri Ezeiza Arandia ere gaixo dabil. Koitxagoa. Ba, Xabi, zu bastante ondo ikusten zaitut. Bai. Baina zu ibili zara edo zu ere ez? Bai, ni bai. Ah, ados. Bai, Akaso ni bakarrik ibili naiz. Egunero. Ados, eta, ze inauteritako momenturekin geratuko zinake? Ba, esango nuke igual, behin asteburua bukatuta, ja astelehenak, ai da hartzen igandea izango balitz joera hoi behintzat Tolosan, la jende gutxiago, behintzat herrikoiagoa, eta bakoitza bere mozorroakin hor karroza eta guzti kenduta, aisialdekoak aparte, eta hor taberna guztiak hala ere beteta, jende ezaguna, eta hor ikustezu ez dala nik behintzat pentsatzen dut karrozak eta igual ez dala beharrezkoa, jende guztia hor pilatzea egun berean, eta parranda ahal dezula egun ezberdinetan egin, eta berdin diola astelehena izan o asteartea izan Tolosako baldin bazea. Bai, egia esan, hor, joera aldaketak izan dira azken, urte hauetan. Garai batean, bueno, ba, astelehena izaten zen, ez, egun, hola, potoloa kanpoko jendeari zegokionez, gau pasa, patxar zezenera, astearte goizeko patxar zezenera joateko izan al zinen? Ez, ez. Ez. Bueno, ba, gau pasa egiteko joera, eta hori ikaragarri aldatu da. Astelehena oso herriko egun geratu da, egia da giroak ere ez zuela asko lagundu. Ez Tolosan eta ez beste inun ere asteburu hauetan, asteburu honetan, eta tira ba aldatu da bai, eta bazuen asteartearen kolore hori ere, ez pixkate, herriko giroan, txarangaren giroan, esan didate Alboradara, ni nintzen joan, baina 150 bat lagune joan zirela, nolabait parrandatik barrena, gerora goizetik esnatutako jende asko, baina eta pixkat garai batean bezalaxe, gerora egon zen momentuan nun astelehena oso oso potolo bihurtu zen, eta hor gau pasaz jende asko iristen zen plazara, baina berriro eta uste dut hor, bueno, eskolen eta jaiegunen ere eragina ere badagoela, baina ba, jende gutxi zela, eta, bueno, pixkat old style edo esaten zuten, ez? Han, nik ondoan nituen, aita bat eta haren semea, aita horrek 60 piku, semeak 20 gutxi, eta, ba, gure garaian, jute itxoan, ba, ze, 150 lagun da honek. Ba, atzo ere, holaxe joan ginen esan zion semeak, eta bai, ba, bueno, inauteriak aldatzen doaz, gora behera, aurrera eta atzera, Bai. eta horren, erakusle ere, ba, bada, azken urtetan astelehenita, nahiko etxekoentzako egun bihurtu dela ere. Gainera nik ere sentsazio eduki dut, bueno, aukera eduki dut tolosarrak ez diren edo Tolosa inguruko jendea, bo, Tolosa ingurukoa ez den jendearekin hitz egiteko, eta, aurreko urteetan bai denek esaten zuten bai, gu gure kuadrilla joango gara Tolosara, edo gu bai izango gara hor, edo eta aurten, jaso ditudan erantzunak izan dira pixkat, ezezkoaren alde gehiago eta askok egin dute joera beraien herrietan ospatzeko gehiago. Tolosara etorri baino. Beraz, pentsatu dezaket agian, ez dala, festa Tolosa tolosarrentzat bakarrik geratzen dela, baizik eta bakoitzak ja bere herrian edo bere inguruetan ospatzen dituela, ba, inauteriak. Bai, eta uste dut hori ere polita dela, ez, herri asko ari direla euren inauteria pixka bat berreskuratu nahian, ez, uste dut orokorrean eta hau azken, aste hauetan, ba, aritu gara, ez, han eta hemengo beste festa batzuei, beste inauteri batzuei ere begira, izan dokumentalen bidez, izan, bueno, ba, festa programazioari begira eta bar, eta esango nuke leku guztietan ere badagoela, tirak hasi ezkero, inauteriekin lotzen duten zerbait, ez? Hemen Tolosan izan genuen. Ba, ziurrenik egoera historiko konkretu bat, eta hemen nik beti egiten dut ñabardura, ze mitifikatu egin da, Tolosan inauteria beti egin dela, baita frankismo garaian ere, eta nolabait kontatzen da, udaberriko festak edo fiestas de primavera, zeritzon hark, ba, nolabait ziria sartu ziola frankismoari, errealitatea da Tolosako izen ondo euskaldun eta ondo herriko seme ziren haiek ere, frankismoarekin lerrokatuta zeudela, parrandazaleak zirela, inauterizaleak zirela, eta bueno, ba, apaizari, parrokoari, nolabait presioa eginez, ba, lortu zutela inauteria aurrera ateratzea. Beraz, bueno, ez dakit, oso harro egoteko moduko pasartea baden, hala gertatu zen. Mitoak desmitifikatzea ere bada askotan gure ardura, eta Tolosan hori gertatu zen, baina egia da, bueno, ba, horren bitartez edo, ba, inauteriak ez zirela eten eta hor mantendu dela, ez, sugar bat, herriaren nortasunarekin lotura duena, txarangaren presentziarekin, Tolosan zenbat jendek jotzen duen haizezko instrumentu bat txarangan jotzeagatik inauteritan ere, ba, aztertzekoa litzateke, ez dago errolda hori eginda, baina akaso egin beharko litzateke. Eta horrek noski eragin zuzena du festan eta gizartean ere, baina niretzat, ongi etorria Tolosara datorren oro beti, baina era berean, ba ze ona, bestelako herrietan ere inauteriak indarra hartzen eta jendeak ere bere herrian inauteria ospatzeko apostu hori egiten ari dela, ez? Uste dut hori ere, jo, gauza ederra dela. Bai. Ba, entzuleok, esandakoa inauteriak amaitu direla eta gu hemen gabiltzala, ba, nolabait inauteriaren aje horretan oraindik gauzatxoak gogoratu nahian, zuk Eneko beraz inauterietatik ostegun gizena aukeratu beharko duzu. Bai, nik ostegun gizena bakarrik, ze gainontzeko egunetan, ba, bueno, ez naiz hemen izan. Amatxo maitia entzuleok, jende gazte honek, Goiuri ere gaur gaixo, Eneko gaixo, men. Agian Goiuri kontagiatu dite. Bai, zera, Goiuri, akaso zuk Goiuri? Ze Agian. Goiuri ondo zegoen atzo sukarrarekin sentitzen hasi zela esan zidan arte. Eta alerta guztiak piztu ziren, bigarren kafean. Esan nuen, ara, gaur ere izango dugu, asteazkena ere izango dugu komeria. Ba, tira entzuleok, goizeko 11ak buelta-bueltan ditugu, guk, azken ordukoaren bila salto egingo dugu segituan estudio zentraletara, eta laster jarraituko dugu zuekin, kaligrafia ibilbideen inguruan ariko gara eta, ba, gurean izango den, Jon Zabalegirekin, hitz egiten ariko garelako, baina bidea esan da bezala, estudio zentraletara oraintxe, ea ba, teknikoki hau bideratzen bai, ba, ongi etorria emango diogu gurera Lander Martinez lankidari. Lander, egunon. Egunon Iñigo eta egunon entzuleok. Gaurkoan Euskal Autonomia Erkidegoan 23.424 heriotza izan ziren 2025ean 13.344 jaiotzen aurrean. Horrek 10.080 pertsonako saldo vegetatibo negatiboa ematen du. Espainiako Estatistika Institutu Nazionalaren arabera, pasa den urtean 23.424 pertsona zendu ziren Euskal Autonomia Erkidegoan 2024ean erregistratutako datuak baino ehuneko 4,6 gehiago. Jaiotzak heriotzak baino gutxiago izan diren arren, 13.344 jaiotza zenbatu ziren 2024arekin alderatuta ehuneko 3 hazi dira horiek ere. Azken hamarkadan jaiotzek beherako joera izan duten arren, 2025ean gorakada txiki bat izan dute. Espainiar estatuan 721.164 pertsona jaio ziren 2024ean baino ehuneko 1 gehiago. Datuek agerian utzi dutenez, jaiotzen eboluzioa ama izateko adinarekin lagunduta doa. Honek gora egin baitu. 2015eko datuak kontuan izanez, 40 urtetik gora ama izan ziren emakumeak jaiotze guztien ehuneko 7,8 izan ziren bitartean, 2025ean ehuneko hori ehuneko 10,4raino hazi zen. 2025ean, 446.982 pertsona hil ziren Espainiar estatuan, aurreko urtean baino ehuneko 2,5 gehiago. Adinaren eta sexuaren arabera, heriotzen jaitsiera erlatibo handiena 4 urtetik beherako gizonetan erregistratu zen, ehuneko 12,9ko beherakada. 2024arekin alderatuta, eta hazkunderik handiena 5 eta 29 urte bitarteko gizonetan, ehuneko 6,6 igo ziren heriotzak 2024arekin alderatuta. Estatuko biztanleriaren saldo vegetatiboa izandako jaiotzen eta heriotzen arteko aldea negatiboa izan zen, 122.167 pertsonan, 2025eko behin-behineko datuen arabera. Bestalde, Uber VTC zerbitzua ematen duen zerbitzua Donostiara iritsi da ustekabez asteazken honetan. Donostia barruko zerbitzua eskainiko du baita Donostiatik hasi zein Donostiara doazen probintziako bidaiak ere. Donostiako udalak atzo bertan jaso zuen Uberren idazki bat non jakinarazten zion asteazken honetan hasiko zela zerbitzua ematen Donostian eta konpainiak bilera bat eskatu zuen Olatz Yarza mugikortasun zinegotziarekin. Beraz, asteazken honetatik aurrera Uber plataforma baliatuz gidaridun ibilgailuak alokatu ahal izango dira. Konpainiak hiri barruko zerbitzua emango du baita probintziako ere irteera edo helmuga Donostia den kasuetan. Adibidez, Hondarribiko aireportutik Donostiara joateko auto bat eskatzeko aukera izango da. VT lizentziarekin 30 ibilgailuk jardungo dute Gipuzkoar hiriburuan eta bere jasangarritasun apustua jarraituz auto guztiak 100% elektrikoak izango dira. Nazioartean, Steve Witkoff Ameriketako Estatu Batuen bidali bereziak Ukrainako gerraren inguruko hiru aldetara eginiko lehen bileran aurrerapauso nabariak izan direla azpimarratu du. Zuhurtasun eta itxaropen giro batean Errusiako, Ukrainako eta Ameriketako Estatu Batuetako ordezkaritzek Ginebran amaitu zuten 2 urteko gerraren ondoren bakerako bide posible bat aztertzeko lehen bilera eguna. Estatu Batuek aurrerapen nabarmenak iragarri zituzten. Alderdi politikoak eta militarrak izan dituzte hizpide ordezkaritzek eta bihar bloke horiei buruz eztabaidatzen jarraituko dute. Rustem Umerov negoziatzaile ukrainarrak isa sare sozialaren bidez adierazi duenez. Eta kirolean, Arrieta Rodriguez da 28 urteren ostean neguko jokoetan parte hartuko duen lehen euskal emakumea. Basque Teameko eskiatzaile donostiarrak nazioarteko eski federazioan 90. postua du eta horregatik lehiatu ahalko da Italian. Debutaria izateaz gain badago atzean beste historia polit bat. Izan ere Ainhoa Ibarra eskiatzaile gernikarra 1998an Naganoko jokoetan lehiatu zenetik ez da beste euskal emakumerik izan neguko hitzordu handi batean. 28 urteren ostean berriro punta-puntako parte hartze bat izango da. 11:03 diren honetan ez dugu bestelakorik nabarmentzeko errepidetan, 12etan izango duzue informazio gehiago, orain seinalea bigarren kafeako kideei ematen diegu berriro. Eskerrik asko Lander Martinez aurrera egingo dugu eta esan da bezala eguerdiko 12etan, informazio gehiago hementxe Naiz irratian. Guk aurrerako bide hartuko dugu, bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak. 611 411 868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guztienak animatzen ditu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Ispilu parean, harro irri egitean, eme oldarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko ezpainetan. Mundua bi bandotan banatzen da. Inauteritan festa egiten dutenak eta eskiatzera joaten direnak, labean egindako gazta-tarta nahiago dutenak eta hozkailukoa nahiago dutenak,. Liburuak azpimarratzen dituztenak edo liburuen garbitasuna mantendu nahi dutenak, eta nola ez, dena ordenagailu edo mugikorrean idazten dutenak eta eskuz idazten dutenak. Zein taldetakoa zara zu? Lehenengo taldekoa bazara, gogoan duzu eskuz idatzi zenuen azken aldia? Ba al duzu boligraforik etxean? Ba lasai egon bihartik aurrera ziur baietz. Bihar, otsailaren 19a hasiko da kaligrafia eta eskuzko idazketaren topaketak. 21era bitartean ospatuko dute letren festa hau. Iruñean nazioko eta nazioarteko adituak bilduko dira gaur egun eskuz idatzitako letraren eginkizuna berriro aztertzeko. Horretarako antolatzaileenetako bat ekarri dugu hona, Jon Zabalegi, egun on, Jon? Egun on. Zer moduz? Ondo, ondo. Mila esker gonbidapenagatik. Zuri etortzeagatikan. Bigarren edizioa da hau, horrek esan nahi du jada ez dela esperimentu bat, honek ja baduela ibilbide bat, errepikatzea erabaki duzue. Hasieratik jakin zenuten bigarren edizio bat egingo zela? Ba, guzti honen atzean, burutu duen guztia Sonia Beroiz da, Iruñekoa. Eta, bueno, lehenengo edizio hontan egin zena edo izan zuen ikuspegia pixko bat artistikoagoa edo kaligrafia ikuspuntu batetikan ikusia izan zen eta bigarren edizio hau burutzen hasi zen bere kontu eta oinarri edo helburu izan dena hontan pixko bat ikuspegi hori irekitzea eta esparru artistiko hortatik irtentzea izan da. Eta nola ikusten den pixko bat gure bizitzan pertsona guztietan izan da kaligrafia. Jaialdi nagusiaren aurretik hainbat jarduera eta aktibitate egin dituzue. Zer moduz joan dira hauek? Ba oso ondo, nahiko ekarpen ona izan du jaialdia edo ibilbide hauek, eta esan bezala bai, aste hau da pixko bat indartsuena, baino lehenago eta ondoren ere bai eginen ditugu beste ariketa batzuk eta nahiko ekarpen ona izan du bai. Proiektuak publiko zehatz bat du edo edozein joan daiteke? Adibidez, familia bat joan daiteke edo hasieran esan duzu joera artistikoagoa zuela hasieran, baina orain ja publiko zabalagoa du. Hori da, bai, oinarria edo helburua irekitzea da eta jende guztiarentzat izatea, bai, irisgarriagoa den jaialdi bat egitea da, eta esparru dexente nahasten dira bertan, beraz, jende guztiarentzat da. Zerk bultzatu zuen proiektu hau sortzera? Ba, hori Soniari egin beharko zeniokeen galdera bat da. Ni antolakuntzan nago, baino azkenean ba, pixko bat kaligrafia edo eskuare edo eskuzko idazkeraren boterea edo baloreak aldarrikatzea dira, eta hortan pentsatzen zuela suposatzen dut. Hori da helburu nagusia ala badago beste helbururik horretaz gain? Hori da helburua. Bai, eta ikustea edo ikustaraztea jendeari nola kaligrafia edo idazkera, eguneroko idazkera ere bai, ze presentzia daukan egunerokotasun hortan eta ze garrantzia daukan ere bai, ba gero osasuna, hezkuntza edo teknologiaren esparruetan. Jon, aipatu du Enekok egindako sarreran, inauterietan festa edo eskiatzera joaten direnen artean banatzen dela mundua, gazta tarteen labe edo hozkailuaren artekoen, dikotomia hori ere marraztu du. Guk horregatik ez dizugu galdetuko, baina antolakuntzan zaudeten guztiak bazarete boligrafoa etxean duten horietakoak, bazarete eskuz idatzi zaleak, edo badago antolakuntzan nolabait egon behar duen, baina oso teknologikoa den norbait ere? Ez, denetari dago. Kaligrafo bakarra, ba, Sonia eta ni gara, uste dut, eta beste guztia, ba, beste esparruetan lan egite dute, komunikazio munduan, eta gehien bat ordenagailua edo tresna digitalekin. Orain, proiektuan zehaztu baino lehenago, nahiago zuri galdera batzuk egin nahi dizkizut, zure iritzia galdetuz. Zuretzako idazkerak zenbaterainoko garrantzia du gaur egun, eskuz idazteak? Ba, ni esaten duan bezala nere obretako batean edo nere konposizio batean gaur egun guztiok idazten dugu, baina benetan ordea gutxi batzuk, eta hori da pixka bat keinua, ez? Egunero idazten dugu WhatsApp batez edo korreo edo mail baten bidez, baina benetan ordea boligrafoa hartu eta hezkuntzan ere bai geroz eta gehiago ikusten ari gara nola teknologia hartzen dion pixka bat eremua idazkerari, ba, niretako nahiko garrantzitsua da ez bakarrik idazkerari atera diezaiokegun etekinagatik, baizik eta gero idazkerak dakartzan onuragatik ere bai. Zuk aipatu duzu nola teknologiak ere baduen eragina hezkuntzan, ezta? Zuk uste hezkuntzan zuk arriskuan ikusten duzu kaligrafia, ez dakit, haurren artean, ikastoletan, eskoletan? Ba, ez dakit nola izango duen eboluzioa hori, igual adituei egin beharko genioken galdera bat da, eta adituak egongo dira bai irakasleak, bai doktorekoak, hitzaldiak ematen edo mahai inguruetan, eta bertan ikusiko dugu aber zer esaten duten honen inguruan. Ni ikuspuntu pixka bat artistikoagoa edo kaligrafikoa eman dezaket, baina hezkuntzaren inguruan azkenean adituak izanen ditugu hortaz hitz egiteko. Jon, badago, kasu hontan ez dakit inboluzio positiboa edo deituko geniokeen zerbait, alegia, joera teknologiko, hoztasunerako joera horretan, azken urte hauetan pixkat kontrako norabidea ere hartu ote duen kaligrafiak, bueno, zure lanak zure webgunean, bide batez entzuleari jonzabalegi puntu comen ere, ikusgai daudela, eta sortzen zaizkizu nolabaiteko, ba, ez dakit, jende hurbiltzen dela behar konkretuetatik, pixka bat kaligrafiari hoztasun honetan, teknologia giro honetan balioa ematen ari dena, badago pixka bat, kontrako norantzatik zerbait? Bai, geroz eta gehiago hasi da pixka bat, eguneroko hortan, artistiko edo artisauen mundu hortan dagoen, lana edo lanari balorea ematen, ez? Azkenean, duela urteak, normaltasun hortan egiten zena, ba, ez zeukan balorerik, eta gaur egun azkenean hainbat eta hainbat tresna ezberdin eta, baliabide ezberdin, izan da, igual balore gehiago hartu dutela izan daiteke ere bai. Baina, bueno, gu aldarrikatu nahi duguna ere bai ez dela bata edo bestea aukeratu behar, baizik eta biak elkarrekin, bizi daitezkeela edo bizi behar direla ere bai. Azkenean gero kaligrafia oinarritzat hartuta ere bai, nire lana askotan, digitala ere bai da. Bezero duten lanak erantzuteko, ba, behar digitala horiek ere bai, lantzen ditugu. Badago hor nortasun bat kaligrafiaren atzean, eta zuen kasuan kaligrafoen atzean nortasunak sortzeko edo nortasunak azpimarratzeko gaitasun bat ere bai, ez? Pentsatzen dut, bezeroak aipatu dituzu, jendea horren kontziente ere badela, badagoela zerbait, nolabait, bueno, ba, kaligrafia sortzen zaizun kaligrafia baten atzean, ez? Nortasunari dagokionez edota pixkat identifikatzeko gaitasunari dagokionez. Bai, baina bueno, azkenean ni diseinuaren mundutik nator, eta azkenean, garrantzitsuena da bezero horren, lana edo proiektua edo arazo hori erantzutea, beraz askotan, ba, adierazpen artistiko hori alde batera utzi behar dugu eta ikusi aber ze arazo erantzun behar den, eta nola egin dezakegun, ze erraminta edo ze tresnaekin, ze letra formekin, eta bueno, eta, fokoa jarri, arazo hortan edo, letraren forma komunikazio tresna gisa erabilta. Segituan hasiko gara Eneko, nolabait, bueno, ba, egitaraua, ez, aztertzen, kaligrafia eta eskuzko idazketa topaketak honen, egitaraua. Baina ez dakit, Jon, bueno, antolakuntzan, pixka bat, hor zabiltzaten honen inguru horretan ere, badagoen kezka hori, ez, eskuz idazteko gaitasuna galtzekoa, ze esango nuke bataz beste gaitasuna edo trebezia bai ari dela galtzen. Ez dakit aurreikusten duzen horrelako mundu apokaliptiko bat nun, ez dugun jakingo eskuz idazten. Hori bada nolabait imaginario, momentu honetako imaginario edo kezkan. Ba, egon daiteke, ez? Ba, egonen da jendea, ba, pentsatuko dela hori galduko dela, mantenduko dela edo geroz eta balio gehiago hartuko duela, ez? Azkenean, bizitzaren, esparru ezberdinetan gertatzen den bezala, ba, ze gertatuko da gaur egun dugun guztiarekin, ez? Adibidez, diruarekin edo Edo, ez dakit, hainbat eta hainbat gauza tangibleak, ez? Nola izango duten bere evoluzioa. Baina, bueno, gai interesgarria da eta seguro egun hauetan edo asteburu hontan hitzaldietan edo mahai inguruetan mantenduko den zerbait da. Ados, ba, uste dut Eneko egitarauan murgiltzeko ere garaia badugula. Aipatu dugu bihar bertan hasiko direla jardunaldi hauek. Bihar bertan hasiko da, arratsaldeko 4:00, gainera zurekin, Jon. Hori da. Ibilaldi tipografikoa izango da lehenik eta behin. Hori tailerren barruan sartzen da, eta hori da, nolabait Iruñako hiria arakatuko duzue errotulazioen bidez eta hiri espazioko letren nortasuna, memoria eta ikus komunikazioa nola eraikitzen diren ulertzeko, ba, ibilbide hau egingo duzute. Bai, hori da, arratsaldeko 4:00 hasiko gara Kondestablean, eta 20 bat pertsonarekin bueltatxo bat emango dugu Iruñeko alde zaharretik, ba, ikusteko nola mantendu diren antzinako hainbat errotulu, ze errotulu berria dauden ere bai, eta, bueno, hitz egingo dugu aber nola egina dauden, ze material ezberdinekin eginda dauden, ze letra motak edo zergatik jarraitzen dute batzuk eta beste batzuk ez, eta nola izan dezakeen kaleko errotulo bat bere bizia eta noiz hiltzen diren eta zergatik batzutan, ez, eta ze garrantzia daukaten. Ibilbide hau Civivox Kondestableen hasiko da, eta ondoren 6:30 hitzaldi bat izango duzute alfabetatze teknologikoa eta analogikoa. Idazketa galtzearen arriskua. Gloria Jobek gidatuko du eta bertan parte hartuko dute Sergio García, Andrés Xoai eta Humberto Bustintzek. Hau ere izango da Civivox Kondestable eraikinean. Bai, hori da. Azkenean jaialdia 4 esparru ezberdinetan banatuta daude. Eta, bueno, bihar hasiko da lehenengoarekin eta hor daude, bueno, egitaraua webgunean edo Instagramen ere bai aurki dezakezue, eta hor dago dana azalduta. Orain, ostiralean, otsailaren 20ean, lehenik eta behin izango duzute goizeko 11etan bisita gidatua Iruñan zehar. Hau ere, ibilbide tipografikoaren antzeko zerbait da, ala besterik gabe bisita gidatua da? Bisita gidatua izanen da, bai, museora, eta bai, beste pertsona batekin edo izanen da, bai. Ondoren, 11:30etan, ordu bat eta erdiak arte eta atxaldeko 4tatik 6ta, tailerra dago kaligrafia ikasketarako eta irakaskuntzarako baliabide gisa. Hau ere, Civivox Kondestable eraikinean. Hau berriz Naia Delgadok gidatuko du, ezta? Bai, hori da. Esan dugun bezala, ba, azkenean, hau hezkuntzaren esparruari dagokio, eta hitz egin dugun gaiari buruz izanen da, nola kaligrafia gaur egungo hezkuntzan edo nola erabiltzen den kaligrafia hezkuntzarako tresna gisa. Hor badago, kasu honetan, Jon Nahiaren, bueno, nolabait ikasketa esparruan, kaligrafia eta nolabait, ez dakit, onura kognitiboak edo lotzen dituen, bueno, ba, ikerketa espazio bat, ez, badago, akaso jendearentzat ez ezagunagoa den, baina gure garunean ere eragina duen zerbait kaligrafiaz ari garenean. Hori da, bai, esan dugun bezala, azkenean, jaialditik aldarrikatu nahi duguna ez da bakarrik ikuspuntu artistiko hori, baizik eta nola gure bizitzan edo edonorren bizitzan duen eragina. Eta justu esparru hontan, hezkuntzako esparruan, nola eragiten duen, ez? Konposizio kognitibo hori, eta nola funtzionatzen duen burmuina eskuarekin lotzen dugunean, eta ze onurak dakartzan. Beste bisita gidatu bat izango da, ostiralean, hau arratsaldeko sei, barkatu, ordu batetan, Carlos hirugarrena, Nafarroako gobernu onaren erregea, 1387, 1425 erakusketa, bueno, bisita gidatua erakusketan barrena, ze topatuko du hemen bisitariak, Jon? Ba, ez dakit ondo zer aurkituko duen, esan bezala, ni antolakuntzan nago gauza piletara, nere tailerrak ere bai baditut, aurreko 13an ere bai, tailer espresibo bat eman nuen,. Eta ez dit denbora eman dana ondo ikusteko. Badaude beste arduratu batzuk gauza horietan ibiliko direnak, eta bueno, informazio gehiago nahi duena ere bai, ba hori, webgunean dauka azalduta, baina bisita gidatua izanen da bai. Beraz, zuek ere izango duzue gauzak deskubritzeko eta gozatzeko aukera egun hauetan, Jon. Hori da. Tira, ostiralean arratsaldeko 6:30etan ere badugu, bigarren ardatza idazketaren didaktika, kaligrafia ikasketetarako baliabide gisa. Bertan, Laia Soler eta Maria Montes ariko dira, Veronika Buriain eta Naia Delgadorekin batera, eta ibilbide honetan, edo nolabait programazio honetan, poliki-poliki iritsiko gara larunbateraino. Hemen goizean goizetik hasiko dira, kaligrafiaren eragina giza garapenean, aipatu dugu lehen, ikuspegi artistikoa, aipatu du Jonek ere ikuspegi kognitiboago hori, baina nolabait ikuspegi sozialago batetik ere aztertzeko aukera izango da, Manuel Murie, Carlos Javier González eta Oriol Miroren eskutik, hau Zibikanen izango da, Iruñan, ondoren atsedenaldia eta eguerditik aurrera, azken kolpea, laugarren ardatza, aro digitalaren erronkak, kaligrafia, adierazpen pertsonal eta artistiko gisa. Bueno, hemen lehen aritu gara, Jon, hain zuzen ere gai honen inguruan, eta zure kasuan gainera kaligrafo bezala, egokitu zaizu honen inguruan lan egitea. Normalean bezero batek zerbait eskatzen dizuenean, pixkat esparru honi begira, ez, adierazpen pertsonal edo artistikoaz ari gara, badago beste espazio bat kaligrafoen artean nolabait bezeroetatik kanpo, kaligrafia artea sortzeko espazio gisa, pentsatzen dut entzule orokorrarentzat ez ezagun xamarra den esparru bat dela, baina hor ere badagoela espaziotxo bat. Bai, eta gainera hortikan hasten gara azkenean kaligrafoak lan egiten, ez? Adierazpen artistiko edo pertsonal hortan hasten gara askotan, modelo historiko ezberdinak ikasten, bai, etxean edo estudioan, behin eta berriro letrak praktikatzen, konposizioak egiten eta enkargu bereziak egiten ere bai, eta hortikan hasten gara, eta bueno, lanez aparte ere bai denbora dexente ematen dugu gero letrak egiten edo kaligrafia egiten edo konposizioak probatzen, tintak, paperak edo dena delakoa, eta mundu hortan murgilduta azkenean ere bai, ni esaten dudan moduan, terapia pixko bat egiten den zerbait da. Bueno, terapia egiteko espazio bat eskaintzen du kaligrafiak, eta gure entzuleen artean ez dakidana da garaiz ote garen, larunbateko azken bi tailer horietarako gonbidapena luzatzeko Jon, ez dakit izen ematea oraindik zabalik dagoen edo dagoeneko tailer horiek beteta dauzkagun. Kaligrafian bizi eta tailerra, bueno, kaligrafia espresiborako sarbidea. Ez dakit hauek oraindik eskuragarri dauden edo dagoeneko berandu gabiltzan, Jon. Ez dakit tokia dauden, Saiatzea beraz, entzuleak nahi badute. Zer, barkatu? Saia daitezela beraz entzuleak oraindik nahi badute. Hori da, bai, beste arduradun bat dago izen ematen kontuekin, beraz ez dakit beteta dauden, ez dauden beteta, badakit tailer dexente bete direla jada, eta, bueno, webgunean igual ikusi dezakete. Bueno, beraz hortxe aipatu ditugu hainbat tailer eta larunbat arratsalderako beste bi hauek, kaligrafian bizi, Oriol Mirok eskainiko duena, hau ere Civivox Condestablen, eta eraikinean bertan Joaquin Quirosek eskainiko duen kaligrafia espresiborako sarbidea. Informazio guztia itinerariosdecaligrafia puntu comen daukazue, 3 egunetako topaketak kaligrafiaren eta eskuzko idazketaren ingurukoak, baina antolakuntzako kide den Jon Zabaligiri galdetu behar diogueneko. Ea etorkizunera begira, Jon, 3 egunetan konzentratzen dira jardunaldi hauek, topaketa hauek, baina mugarri gehiago, nolabait, eskaintza gehiago ere badituzuela datozen hilabetetarako, eta akaso, egun hauetako konzentraziotik haratago jendeari gonbidatu behar diogula, pendiente egotea eta jarraitzea zuen webgunetik egiten ari zareten guztia. Bai, hori da, azkenean, gauz potente guztiak edo kontzentrazio nagusia 3 egun hauetan dira, baina hasieran esan bezala, hitzaldi edo tailer gehiago egonen dira hemendik aurrera, eta bueno, ni horietako batean egonen naiz ere bai, muralekin aurrera atatzera. Tira, jarraituko zaituztegu gertutik, itinerariosdecaligrafia puntu com webgunean informazio gehiago du entzuleak, guk eskerrak emango dizkiogu Jon Zabalegi Aizpuni, gaur guretzat minutu hauek hartzeagatik, eta tira Jon, zuentzako egun potoloak dira, gozatu eta goza dezala jendeak ere kaligrafiaren mundu zoragarri honekin. Mila esker gonbidapenagatik. Zaindu. Izango hoy la culpa deja hueco a la luz. Lorez apaindu. Maitasun honen erpin guztiak. En este pecho tan lleno ya no cabe el silencio que me pides guardar. Agian ausartu banintz, agian egin banu, agian ahots horrekin ezingo nuen lortu erru hau itzali eta min hau berriz ez sentitu. Ez nintzen izango esan no sería yo, dudan hutsune honek bete ez banindu. Esan no sería yo, ez nintzen izango, hoy la culpa deja hueco a la luz. Ez nintzen izango, esan no sería yo, dudan hutsune honek bete ez banindu. Esan no sería yo, ez nintzen izango, hoy la culpa deja hueco a la luz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleok, hurrengo minutuetan Gartxot Unsain Letonarekin ariko gara, eta doinuetatik haratago tartean murgilduko gara berarekin, baina tira, Gartxot Unsain Letonak ere disko berria atera du, eta laster gure entrevista akustikoetan izango da. Harekin aritzeko aukera izango dugu laster. Baina bitartean, gure lankide Gartxot, entzungo duzu hurrengo minutuetan, doinuetatik haratagoren 20. atal honetan. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarri hauek goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Alela Dianen The Pirates Gospel izango da. Alela Diane kantautorea da, Estatu Batuetakoa da, eta esango nuke gaur egungo folkaren olatuan kokatu beharko genukela. Bere musika izugarri gustatzen zait, gehien bat badituelako moldaketa akustiko oso oso berezi eta delikatuak, eta betiko lez, barrura begiratzeko hitzak edo letrak. Gaur ekarri dizuedan kantu hau, The Pirates Gospel, bere lehen diskokoa da, 2006ean kaleratu zuen diskokoa, eta beste behin, azken aldian hona ekartzen ditudan gomendio askoren antzera, gitarra akustiko bat eta oso perkusio soila ditu oinarri. Ikusiko duzue bere tonua oso beroa dela, nostalgia apur bat ere iradokitzen duela esango nuke, baina oso oso eduki emozionala duela. Minimalista da, hau ere bai, esango nuke kantu honek, esan bezala ez dituelako, elementu asko, baina elementu gutxi horiekin inguru oso atmosferikoa lortzen duela iruditzen zait. Gainera produkzioa oso oso, esan bezala oinarrizkoa da, gertukoa, eta etxean grabatu duela dirudi zentzu onenean. Lasai egoteko jartzen dudan kantu bat izan ohi da, nere kasuan, eta horregatik ekarri nahi izan dizuet gaurkoan. Goza dezazuen Alela Dianen The Pirates Gospel. Gospel, I'm gonna sow these people dancing. I'm gonna keep. Yo ho, yo ho, yo ho ho. Yo ho, yo ho ho, yo ho ho. Sing the pirates' gospel. Add another flame to our forest where big-bellied whales keep us chanting. We're fireflies for tiny dancers. We be children creep until the morning when the sun does seep into our fair flesh and filthy fingernails will take us home. Oh, oh, oh. Yo ho, yo ho, yo ho ho. Yo ho, yo ho ho, yo ho ho. Sing the pirates' gospel. While some folks pray their path to Jesus, we're going to sing the pirates' gospel. We're going to sow our feet for dancing. We're going to keep our eyes wide open. We're going to sing the pirates' gospel. We're going to chant the pirates' gospel. You'll find us clap the pirates' gospel. Oh, oh, oh. Yo ho, yo ho ho, yo ho ho. Yo ho, yo ho, yo ho ho. Sing the pirates' gospel. Sing the pirates' gospel. Hortxe entzun dugu The Pirates Gospel, Alela Dianen kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa Allison Russell kantautore eta multiinstrumentalista kanadiarraren Night Flyer kantua izango da. 2021garren urtean kaleratu zuen Outside Child diskotik atera dut, eta honek ere folka, amerikana eta ukitu indie batzuk nahasten dituela esango nuke. Barrura begiratzeko eta oso zaurgarria den emozioak transmititzen dituen kantua iruditzen zait, eta instrumentazioa kasu honetan ere akustikoa da, oso, oso, oso soka suabekin eta perkusio berezi baina minimalistarekin. Letrari aditzen badiozue, memoria, identitatea eta beste zenbait sentimentu ere, sentimentuen inguruan barkatu hitz egiten duela iruditzen zait niri behintzat. Gainera bere ahotsak oso hauskortasun berezia transmititzen duela sentitzen du nik, baina era berean indartsua dela. Badirudi bi gauza ezberdin direla, baina hala iruditzen zait niri. Sentsibilitate berezia du Allison Russellek eta produkzioan orain ere, espazioak eta arnasguneak asko errespetatzen dira. Beraz, izugarri gustatzen zait Allison Russellen Night Flyer kantua eta hona ekarri nahi izan dizuet asteko bigarren gomendio gisa. Hemen duzue. I'm an angel of the morning to promise that the dawn will bring you. You. I'm the melody and the space between every note the swallow sings. I'm 14 vultures circling. I'm that crawling down thing on the smoke up above the trees. Good Lord, the fire on the branch that's burning low. Maybe you were sleeping, Lord, but maybe she's not weeping no more. No. down will be you. You, you. In the sick light of a hurricane's eye, I'm a violent lullaby. I'm six fireflies, one street light. I'm a suffocating summer nun. I'm each of the steps on the stairway. I'm a shadow in the doorframe. I'm the tap, tap of a lunar moth on the stair on his bed. His soul is trapped in that room, but I crawled back in my mother's womb, came back out with my gold and my greens. Now I see everything. Now I feel everything. Good Lord, what the hell could they bring to stop me, Lord? Nothing from the earth, nothing from the sea. Not a God Almighty thing. I'm a midnight rider, storm born of fire, not flying. I'm an angel of the morning to the promise that the dawn will bring you. You, you. I'm the wounded bird, I'm the screaming heart. I'm the one who can't be counted out. I'm the dove thrown into bed. I can roll and shake and rhythm. I'm the moon's dark side, I'm the solar flare, the child of the earth, the child of the air. I am the mother of the evening star. I am the love that conquers all. Yeah, I'm a midnight rider, storm born of fire, not flying. I'm an angel of the morning to the promise that the dawn will bring you. Yeah, I'm a midnight rider, storm born of fire, not flying. I'm an angel of the morning to the promise that the dawn will bring you. You, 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 you. Hortxe entzun dugu Allison Russellen Night Flyer kantua. Aste honetako hirugarren gomendio gisa, hemen lehenago ere entzun izan dugun kantaria ekarri nahi izan dizuet. Ben Howard da bere izena, eta gaurkoan I Forget Where We Were kantu puska ekarri nahi izan dizuet. Bere izen bereko diskotik atera dut, 2014garren urtean atera zuen I Forget Where We Were diskotik, eta ez dakienarentzat, esan Ben Howard kantautore britainiarra dela, indie folk atmosferiko xamarrera lotuko nukenik, baina egia da hasieran edo hastapen batean zuen folk ukitu argi horrek, diskoen garapenen ondorioz izan duela horrelako, ez dakit barnera begirakoago den soinu baten sorrera. Izan ere, diskografia luzea du Ben Howardek, eta bai, nik nabari dut bere soinuan garapen oso interesgarri bat. Gainera, gitarra elektrikoen erabilpena ere areagotu egin da, aurten poderioz reverberazio asko erabiltzen du, ez dakit, espazialagoa bihurtu du bere soinua azken urteotan, baina beti izango du nire bihotzean tarte txiki bat hasieran izan zuen folk ukitu horrengatik. Nahiz eta gaur ere egun egiten duen hori ere maite dudan, eh? Kantu honetan produkzioa esango nuke beste behin oso emozionala dela, zabala baina era berean oso txikia, eta bere ahotsa betiko lez, haustear dago, oso zaurgarri agertzen da, eta sentsibilitate izugarria duela iruditzen zait. Ben Howardek beti ere hausnarketara eraman nau, oso tonu melankolikoa duelako eta ez dakit. Paseatzeko orduan entzuteko kantu eta artista oso oso berezia iruditzen zait. Maitasun handiz entzun izan dut beti eta onartu behar dut Benjobarri halako kariño berezi bat diodala. Beraz, gaurkoan hirugarren gomendio gisa Ben Jobarren I Forget Where We Were kantua. Oh, hey, I wasn't listening, I was watching Syria, blinded by the sunshine strip. You were in the kitchen, oh yeah. My runner's mouth, the wounded with the wounder's will. And that's how summer passed, oh, the great dividing range of green, green grass and home. Maybe it was peace at last, who knew? Hello, love, my invincible friend. Oh, hello, love, the thistle and the burr. Oh, hello, love, for you I have so many words. But I forget where we were. No. Oh, hey, I wasn't listening, I was stunned by all of us, the blind leading out the board. And as per usual, you were skipping and laughing eyes at the bedroom door. Don't take it so seriously, no. Only time is ours to rest, we'll just wait and see. Maybe you're right, babe, maybe. All along, and that's how summer passed. Oh, the great dividing range of green, green grass and home. Maybe I hold on fast to you. Hello, love, my invincible friend. Oh, hello, love, the thistle and the burr. Oh, hello, love, for you I have so many words. But I forget where we were. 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 That's how summer passed, oh, the great dividing range, the green, green grass and home. Maybe it was peace at last, who knew? Hortxe entzun dugu Ben Howardren I Forget Where We Were kantua. Aste honi amaiera emateko azken gomendio gisa beste behin ere ezagun bat, Novo Amor da bere izena, lehenago ere ekarri nahi izan dizuet, eta gaurkoan Anchor izeneko kantua erakutsi nahi dizuet. Novo Amor Ely Lacey galestarraren proiektua da, eta esango nuke bere proiektuan bereizgarri den zerbait bada, hori bere ahotsa dela, izan ere falsetean kantatzeko ohitura izugarria du Ali Lacey honek, eta bere falsetearen erabilerak, izugarrizko paisaia atmosferikoak eta etereoak sortzen dituela esango nuke. Gainera, kantu honek nahiko ezagun egin zuen, 2015garren urtean kaleratu zen, eta esango nuke bere kantu ezagunenetarikoa dela. Produkzioa ere gaurko gomendio guztien antzera, nahiko minimalista da, baina berriz ere espaziala eta oso zabaltzeko joera duena, ez da? Ulertuko duzue entzuten duzuenean, bai. Halako nahasketa berezi bat egiten du Ali Laceyk Novo Amor proiektuan, oso minimalista izatetik, oso paisajistikoa edo paisaian oinarritutako musika egitea lortzen duela, ez? Gitarrak suabeak dira, erabiltzen dituen kapak oso ambientalak, eta orduan txikitasunetik handitasunerako zubilan horretan, klima oso intimo bat lortzen duela esango nuke. Ahotsa gainera ikusiko duzue, falsete berezi horrek, beste behin zaurgarritasuna eta txikitasun hori iradokitzen du, baina sentimentu handiak transmititzen ari dela nabari da. Izugarri gustatzen zait artista hau, bere sentsibilitate berezia eta hau ere paseorako, hausnarketarako edo lasai egon nahi dugun tarte horietarako, musika oso berezia eta egokia iruditzen zait. Beraz, aste honi amaiera emateko, hauxe da Novo Amorren Anchor kantua. Guk entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean zaindu zaitezte eta ondo segi. Aio. In circles somewhere else. Shook the best when your love was on, storing up on your summer glow. You went in search of someone else, and I hear your ship is coming in. Your tears are sea for me to swim, and I hear a storm is coming in. My dear, is all we've ever been. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1944ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egin zuen debuta The Nice taldearekin eta 70ean Emerson Lake and Palmer supertaldea sortu zuen. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 98an berriro ere desegiteko. Bino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzi zuen. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bi behatz ezin mugitzea eragin ziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egin zuen 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Entzuleok 3 minutu eguerdiko hamabietarako azken minutuetan murgilduta gabiltza, eta nik bitxikeria bat kontatu nahi nizuen, Xabi Eneko. Ez dakit zuek badakizuen Europan momentu batean, gaur egun, ez dakit, hain lasai konsumitzen dugun tomatea, venenotzat, pozointzat jotzen zela. 16. mendea zen, eta kuriosoa zen, ze pozoina selektiboa zen, nolabait, jende txiroak eta nekazariek ez zuten arazorik tomatearekin, baina nobleen artean, heriotzak sortzen zituen. Gertatzen da, noizbehinka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Baina kontua ez zen aberatsek, ez dakit, urdaia, indar gutxiagokoa zutela, haien gorputzak ahulagoak zirela, edota nolabait, tomatearekiko horrelako alergia klasistiko bat zutenik. Kontua zen, jende txiroak ez zuela eztainu edo berunezko vajilla haietan jaten, eta tomatearen azidoak erreakzioa egiten zuen, plater, bueno, nobleziaren plater haiekin, eta bai, berun intoxikazioz akatzen ziren, plateretan tomateak sortzen zuen erreakzio hark, tomatearen azidoak sortzen zuen erreakzio harrekin, poliki-poliki gaixotzen joaten ziren, eta aldiz, buztinezko plater edo ontzietan jaten zuen, ez dakit, nolabait, gizarte oinarrizkoak eta han arazorik ez zuten izaten. Beraz, nekazariak eta gizartearen gehiengoak tomatearekin arazorik ez zuen bitartean, noblezia akatzen, pozointzen eta poliki-poliki txikitzen ari zen. Esan daiteke klase borrokaren lehenengo pauso naturala izan zela tomateak akatzen zuela noblezia, baina esan da bezala, batzuetan kontu eduki behar dela non jaten den eta zergatik jaten den modu batera edo bestera, hor badaudelako nolabait arrazoi eta ondorioak. Eta hau kontatuta Xabi ta Eneko gaurko saioa agurtu behar dugu. Jurgi Ekizaren noizbehinka kantuarekin. Xabi, bihar arte? Bai, bihar arte. Eneko bihar arte. Hori da. Eta Goiuri Ezeiza-Arandia bihar berreskuratuko ote dugun, ba, ez dakit norbaitek dakien, baina guk oraindik ez. Bagoaz entzuleok informazioaren txanda oraintxe Naiz irratian, bihar gehiago hemen bigarren kafea zuentzat. Keep calm and bigarren kafea.